Bueno, lehenengo gauzia esan biotena da, lehen azalpenian edo orkezpenian esan dabe, ibarren badagoala biomasasko galdara, eta ez da biomasasko galdararik, dau biomasasko galdaran instalazioa itzen ari dira. Baina, bueno, hori hor guretako bada lorpen bat. Ibarren aurreko, Gipuzkoan egon arren, aurreko legislaturan oposizioan genden herri gutxienetako bat esan Eibar, eta legislaturako lehenengo bi urtietan aurrekontuan ez genduan negoziatzeko aukerarik edo borondaterik euki, igual behar bada ez udal gobernuak ez da EH Bildu berak beze ban euki, baina 2014 eta 2015 urtietan, bai, ba, igual gure jarrera aldatu zen, eta udal gobernuan ASOEk eta PPek osatzen zebena, be bai, orduan horri ikusi genduan aukera bate aurrekontua negoziatzeko, orduan aztertu genduan oso ondo aurrekontua, eta guria biomasasko galdarak Eibarren martxan jartzeko proposamena esan sortu bihar bada zentzu ingurumen batetik, baizik eta herri zirriborroa ikusitza, EH Bilduk ikusi zebalako, Eibarko udala gastatzen dabela urtero 1.400.000 € erregai eta argindarrean. Eta orduan datu horri erreparauta eta ikusi genduan erregaian diru asko gastatzen zebala udalak. Orduan ningoen duazen proposamen batzuk bai argindarrari lotuta eta baitza erregaiari lotutakoa bai edo energia termikoari lotuta eta energia berriztagarri lotuta. Argindarran, bueno, gaurko ez da hemengo kontua, baina bueno, kaleko argiteria aldatzeko eta beste neurri batzuk proposatu gendua zen eta energia berriztagarriei dagokizunez, ba biomasasko galdaren proiektua itxia Eibarko udaleraikinetan. Claro, udaleraikinak asko dira Eibarren eseben onartu, udaleraikin guztietan proiektua itxia, baina bai beintzat bi eskoletan eta lortu genduan eskola hauetako bat beintzat izatea Eibarko eskolarik handizena eta bertan emoten dalako gasturik handizena kiroldegizak kontuan hartu barik. Eta hola ningen duan, eta egiza esateko apur bat izan zen Eibarko zue edo dal gobernua konbentzitzeko bidea izan zen txantaje emozionala, zen, bueno, ba honek herritarren artean nahiko harrera hona ukize, ban orduan uste dugu euren borondatea izan zala gehiago, zeben gure azten zinu horik bihar aurrekontua onartzeko, baina bai ikusi zeben olako proiektue, ba bueno, herritxarren artean badakela olako harrera hona eta segurenik horregaitxik onartu zeben. Orduan lortu genduan 2015 aurrekontuan proiektua itxia bi eskoletan eta lortu genduan 2016 aurrekontuan bi eskola horietan biomasasko galdaran martxan jartzia. Batean ondiokan ez dira ASBE itxen, baina berez onartuta egon badau eta bestian laster egongo da martxan. Lehen komentau da be, transizinoa mon behar dala energia buru jabetzara bidean, guk emon behar dugu transizinoa, hori biomasasko galdara bate jartzeko transizinoa be emon behar da. Orduan horrekin batera, bigu 2016 be proposatu egen duan, efizientzia termikorako azterketa itxia udalera ikinetan, eta hori bai egin dago Eibarko udalak edo inzeban eraikin guztietan eta neurrizak hartu zitsuan. Eta eskola honen kasuan ere biomasasko galdara laster martxan egongo dana efizientzia termikorako neurri txiki batzuk hartu dituzte, oza, ez dira asko, geletan termostatua jartzia eta beste batzuk eta isolamenduari dagokizunak eta badakigu zenbakitan ez dakagun arren galdetu dugulako bai zuzendarizari eta baitza konserjiari be gasoile erregai konsumoan asko igarri dala eta neurrizak izan dira oso txikiza, beraz, ondiokan biomasasko galdara ez dago martxan, baina bai beste neurri txiki batzuekin udalandako gainera gastua ez dana izan oso handiza, bai lortu dugu erregai konsumua behintzat txikizagoa izatea. Eta gu dakagun beste arazo bat, zuiakue komentau dozu, ekaro, importantea da, energia buru jabetza horretan espala ben undik ekarriko dozun, eta Eibarrek dakan arazo handizetako bada, ez dakala apenas lur publikorik. Iza ez dauka lur publikorik, orduan gure asmoa bada, Eibarren EH Bildun asmoa bada, lortzia Eibarko udalak egunen batean Eibarko energia plana itxia, hori proposatu dago azkenengo bi urtietan eta ez dago onartu, ebek badaukalako lako azterketa batein da, eta euren ustez hori nahikoa dalako, baina gure ustez energia plana globalagoa izan behar da, baina dakagun beste erronka bat, etorkizunean Eibarren energia buru jabe izan nahi badau, eta biomasasko galdarak eraikin publikoetan eta martxan jarri, basoak behar ditzu eta lur publikoak behar ditzu. Karo, inbertsioa handia suposatzen dago eta gure beste hurrengo erronka izango da, igual epe motzean izango da aldik eta gertuenetik ekartzia espala,
baina bai epe ertain batera bai barko udalak lurrak erostia, lur publikoak erostia, ba hori, etorkizunean pentsatzen energia burujabetza horretan.